Urte hauetan gehiena aldabana txirrindularitzan materiala izan dela. Txirrinduen materiala, txirrindue beraiek eta hau osatzen duten material hori, bai biela diela, gurpile diela, gomak diela, hor boom handi bat dago eta izaten nahi da teknologia aldetik eta bueno, hor egizan nik gustatzen zait alde hortatik pixka jendeak ulertzeko konparaketa txiki bat itea formula batekin eta formula baten askotan esaten da ez eske hauek Ferrarikoak ez daukie olako kotxea eta horregatik ez die Red Bulluk bezala hiltzen ez asko kotxe hau edo beste markako eta hori gertatzen nahi da txirrindularitzan gaur egun. Hori da, orainaldia da. Eta talde indartsu definitzen dituten supertalde horiek bosei bat izan lehikela, alde hortan oso aurreratuta daude, baina besteek batzuk hor atzetik dihozte. Hor dihozte, baina atzetik, ez? Pauso bat atzetik eta hori asko nabaritzen da. Asko nabaritzen da, hori hola dalako eta benetan nabaritu egiten dalako. Eta hori esango nuke, teknologia dela.